guz paper eskolatik daukeu pentsatuta irteera eta helmuga, eta pentsatze dugu, bi ekitaldik ere bultzada ez eta ambiente politxea jarriko bla, berazubi eta jurre alden. Peiok esan duna, behatzitan atatzen da, mendi maratoia, bostun parte hartzaile, oitako 150 eskualdekok, eta beste 350 hemendik kanpokok Bizkaitarrak, Arabakok, eta beste 22 Euskal Herritik kanpokok, hau da Barcelona, Madrid, Sevilla, Alicante, Valencia, Avila eta Galiziko jendea dator, korritea, eta hori guretzat ere importantea da, eskualdeko 3 mendi esanguratsuen maratoi baten antolaketan hasi ginenen, horako erantzun eukitzea, eta bostun parte hartzaile, aurrenekoa espero deu 4 orduan bueltan egitea ibilbide osoa, eta azkeneko 10 orduan bueltan egingo du, eta papel erosuetan egongo da egun osoko jaia. Eta animatu nahi dana ikustea, Uzturreko puntan Aralarko adiskideke bokaiok eta salda debalde mango ikuslentzat, aurrenekoaren prebizioa goizeko 11etan pasatzea da, aurrena ernio igotzen baita, eta gero 3 jetxi eta handik Uzturrea, eta jende animatu ikustea juteko, edo Uzturrea errozpea ere hor dau.